izango zaigu. Egunon guztioi, espero dut ondo entzuten didazuela, lehenik eta behin, eskerrik asko gaurko jarduen aldietara gonbidatzeagatik, baita aurkezpen honengatik ere. Barkatu, baina seinalea joan egin da. Batasunak landu egin behar du. Europar Batasunaren alegia landu egin behar du ikuspegi hau. Eta erronka hau gero eta garrantzitsuagoa da. Izan ere, gure gizartearen aldaketa demografikoek hainbat krisiri erantzuten diete, esaterako demokraziaren eta segurtasunaren aldaketa horiei guzti. Horixe dela eta belaunaldien arteko akordio bat ezarri behar dugu Europar Batasunean, baina baita lege eta antolaketa esparru bat ere laguntza emateko belaunaldien arteko ikuspegi berri bati Europar Batasunean. Hori dela eta Europako batzordeko edo komite honek besteak beste gizarte antolatuarekin batera erabaki du irizpen bat ematea gai honen inguruan. SSC, estatu kide guztietako 329 kideko osatutako batzarrak 3 talderen artean banatuta daudenak, enpresaburuak, sindikatuak eta gizarte zibileko erakundeak, gutxi gorabehera 200 irizpen ematen ditu urtean. Eta horietako gehienak Europar Batasuneko erakundeek eskatzen dituzte. Gehienak batzordeak. Izan ere, nahitaezkoa da tratatuen arabera. Hala eta guztiz ere, komitari dagoekio halaber Europar Batasunaren legegintzako eta legez besteko ekimen berriei buruzko ekimen irizpenak ematea. 2024ko irailaren 18an komiteak Europako belaunaldien arteko elkartasuna sustatzari buruzko irizpen horien hartu zuen. Europar Batasunaren ikuspegi horizontalera izenekoa eta horren txostengilea izan naiz. Belaunaldien arteko elkartasuna zari garela, ziur asko, gure ustez, egin genuen bezala, bizitaren esparrotan jarri beharko genuke arreta. Eta aldi berean, politika esparrotan ere bai, garrantzi handikoak baitira belaunaldien arteko ekitatearen, elkarrizketaren eta elkartasunaren ikuspegitik hauek dira eremuak. Lehenengoa, lan mundua. Ikerketa empirikoek erakusten dute belaunaldi anitzeko taldeak emankorragoak direla belaunaldi bakarrekoak baino. Talde horietan, belaunaldi ezberdinen ezagutza, trebetasun eta esperientziaren arteko borroka sortzailea dago. Gainera, lantoki batean belaunaldi asko izatea modu eraginkorra da adinen araberako estereotipoei eta diskriminazioari aurre egiteko. Gazteen aurkako diskriminazio zuzena edo ezkutua saihesteak, adibidez, oraindik hori ezin dute egin esateak, edo zaharren ingurukoak, adibidez, ezin dute gehiago dagoeneko, lantokian parte hartzea indartzen dute. Hori saihestea gain zuzen parte hartzea indartzen du. Horregatik, belaunaldi desberdinen parte hartzea eta lan esparruan duten lankidetza gai garrantzitsua izan beharko litzateke gizarte elkarrizketan, baita enpresaburuen elkarten barruan
jardunbide egokiak trukatzeak ere. Horren ondorioz, eskualdeetan eta edo industria sektoreetan borondatezko estandarrak ezarri beharko lirateke. Gainera, adineko pertsonak laneratzeko gizarte kanpainak tresna eraginkorrak izan daitezke, hain zuzen lanean belaunaldien arteko elkartasuna hobetu ahal izateko. Lanean, belaunaldien arteko elkartasunaren oinarria hala ere, adinaren araberako edozein diskriminazio saihestea da, soldata politika diskriminatzaileen eta gizarte babesaren ondorioa dena. Silver economy edo zilarrezko ekonomia, bigarren faktore garrantzitsu hau, honela definitzen da, adinekoen beharrak asetzen dituen ekonomiaren segmentua da. 2015 urtean 4,2 bilioi euroko negozio volumena eta 78 milioi lanpostu sortu zituen gutxi gorabehera kalkulatu zenez Europar Batasunean. Zilarrezko ekonomiaren garapenak belaunaldien arteko elkartasuna garatzeko aukerak ere sortzen ditu. Baita ondasunak eta zerbitzuak diseinatzen eta probatzeko aukera ere belaunaldi anitzeko taldeen parte hartzearen bitartez. Ondasunen eta zerbitzuen ekoizpenaren, banaketaren eta kontsumoaren zati bat gero eta gehiago adinekoek beren kontsumo, bizitza eta osasun beharrak asetzeko duten erosteko ahalmena erabiltzera dago bideratua. Eta bigarren dibidendu demografiko horrek, bigarren segmentu demografiko horrek, Europar Batasuneko estatukideen garapen ekonomiari lagundu egin diezaioke. Horregatik, SSek uste du Europar Batasunak epe luzerako estrategia bat behar duela zilarrezko ekonomia garatzeko. Hirugarrena, pentsio sistemak. Estatukietako pentsio sistemak gehienek soldatapean funtzionatzen dute. Bizi itxaropena handitzaren ondorioz eta pentsioak gehiago ordaintzen dira. Eta pentsio sistemak egonkortzeko erretiro adina handitu egin da. Eta hori gutxienez aztertzen ari dira estatukide askotan. Dena den, pentsio sistemen kostua hazten ari da. Gainera, kasu batzuetan, gazteek gizarte babeserako sarbidea murrizten duten kontratuak dituzte. Eta ekarpen txikiagoak egiten dituzte. Aldi berean, horrek errenta txikiagoak dakartza pentsio ekarpenetatik eta defizita handiagotzen du pentsio sistemetan. Bizi itxaropena handitu da, baina bizi itxaropen osasuntsuaren itxaropena ere gero eta handiagoa da. Beraz, kontuan hartu behar da, estatukideen egoera eta sistema espezifikoa kontuan hartuta, ia urte osasuntsu horiek, erretiroan ez ezik lan bizitza luzeagoan ere gerta daitezkeen. Hau da, pertsona batek denbora gehiago lan egin nahi duenean, posible egin daitekeen pertsona horrek lan egiten jarraitzea. Hala eta guztiz ere, horrelako gehikuntzak epe luzerako ikuspegien txertatu beharko lirateke, zentzuz eta gizarte babeseko sistemekiko konfiantza murriztu gabe. Erretiro adina bizitxaropenaren aldaketekin lotzeak enplegu luzeagoa eta emankorragoa susta lezake, baina aldi berean pentsio sistemak egonkortzen lagunduko luke eta horrela belaunaldien arteko justiziari ere lagunduko lioke. Jendea pentsioen kontura duintasunez bizi daitekeela bermatzea bete behar publikoa eta soziala da. Europako eskubide sozialen zutabearen 15. printzipioa erabat aplikatzea ere Europako seihilekoaren elementu garrantzitsua izan beharko litzateke. Beren ekarpenen araberako pentsioak jasotzeko eskubidea, zahartzaroan duintasunez biziko diru-sarrera egokiak bermatzen dituztenak. Osasun eta laguntza zerbitzuak pentsioen kasuan bezala, osasun zerbitzu gehienak ekonomikoki aktiboak diren pertsonen ekarpenen bitartez finantzatzen dira. Gazteek, belaunaldi zaharrenek, baino askoz gutxiago erabiltzen dituztelako zerbitzu horiek.
Naiz eta estatukide batzuetan osasuna partzialki finantzatuta dagoen zergen bitartez, ekonomikoki aktiboak diren pertsonek ekarpena handiagoa egiten dute. Zergen bidez, dena den adinez nagusiak direnean, edo hobeto esan da, zaharrak direnean gehiago jasoko dute. Gainera, ekonomikoki aktiboak diren pertsonek gero eta karga handiagoa dute adineko pertsonen zaintza informalean. Batez ere, familiako zaintzan. Eta horrek mugatu egiten die lanpostuak atxikitzeko aukera. Hori egia handiagoa da emakumeen kasuan. Gizonek baino maizago hartzen baitute beren gain erantzukizun hori. Eta epe luzeko zaintza, zerbitzu profesionalen eskuragarritasuna nabarmen aldatzen da estatukide batetik bestera. Espektroaren beste muturrean, familia gazteak askotan ahalegintzen dira aurren zaintza eskuragarria bilatzen, eta horrek eragina du haien lan merkatuan eta enplegu aukeretan, batez ere emakumeen kasuan. Osasun gastua, gastu publikoaren gorakadaren arduradun nagusietako bat da, baina nabarmandu beharra dago, estatukide batzuetan, ez dela bat ere egokia adinentzako osasun zerbitzuen eskuragarritasuna. Testuinguru horretan, osasun ikuspegi preventiboa ere sustatu egin beharko litzateke, bizitza osasuntsuagoa izan alizateko. Hala eta guztiz ere, belaunaldien arteko elkartasunaren parte da honako hau, gizarte zerbitzuak eta epe luzerako arreta zerbitzuak eskuragarriak izatea, eta ordaintzeko modukoak, integratuak eta komunitatean oinarrituak. Baita herritarrek eta hien erakundeek sortutakoak ere. Eta izan ere, horrek murriztu egingo luke lan egiteko adinean daudenen zaintza karga. Eta gainera lagundu egingo luke senidek zaintza aukeratzen duten horiek lortu ahal izateko. Izatea, moito esan da. Gainera, kontuan izan behar da, Europar Batasunean gero eta gehiago ikusten direla zibilizazioko gaixotasunak deritzen horiek, hau da, dementzia eta gaixotasun mentalak aseaterako. Tratamendu luzea eta askotan garestia behar dutenak. Prozesu hori lotuta dago, halaber, lan baldintza osasun gaitzekin, dieta osasun gaitzekin, eta norbanakoen bizimodu jakinekin. Bai belaunaldi gazteagoetan, bai zaharragoetan. Eta nahi ez den bakardadearekin ere bai. Horregatik, SESek berretxe egiten du Europako batzordearen gomendioak babesten dituela, bakardadezari aurre egiteko, hobeto esan da nahi ez den bakardadeari aurre egiteko, osasun mentaleko zerbitzuak belaunaldi guztietan erabiltzeko errazak izan daitezen, eta Europar Batasuneko osasun mentaleko estrategia bat eskatzen du gainera, belaunaldiz belaunaldi osasun mentaleko arazoi aurre egiteko. Bosgarrena tokiko garapena. Azpiegiturek eta interes orokorreko zerbitzuek belaunaldi guztien beharrak ase behar dituzte. Horretarako, belaunaldi guztietako ordezkariek udalerrien, hirien, barrutien eta eskualdeen bizitza politiko eta sozialen parte hartu behar dute. Eremu jakin bateko erakunde demokratikoek bizilagun zaharragoen eta gazteagoen arteko ideia truke emankorra ziurtatu ahal izateko. Izan ere, belaunaldi guztiek lagundu beharko lukete, tokiko garapena kohesionatzen eta erabakiak hartzen, adinaren araberako komunitateak eratzeko, belaunaldi guztiei laguntzeko. Bereziki, gazteak tokiko jardueretan parte hartzera bueltatu behar dira. Esaterako, tokiko gazte kontseiluak finantzatuz eta haintzatetxiz, eta adinean aurrera egin ahala aktibo izaten jarraitu dezan jendeak familiak izan eta gero ere, baita erretiro fasera iritsi arte. Seigarrena, etxe bizitzarena da. Etxe bizitza jabetzan izatea betegabeko ametsa bihurtzen ari da gazte eta familia askorentzat, baina familia egiturak aldatzen ari dira, eta ezkongabeen kopuruak ere gora egin du. Etxe bizitza ordaingarria izan beharko luke, baita belaunaldian hitzeko ere. Azken horrek gora egin du Europar Batasuneko estatukide askotan. Elkarrekin bizi diren belaunaldiek zerbitzuak trukatzeko aukera dute, esaterako haurrak eta adinekoak zaintzeko, erosketak egiteko, konponketa txikiak egiteko edo internet erabiltzeko. Baina horrek segurtasun sentsazioa ere areagotzen du. Are gehiago, belaunaldi ezberdinetako norbanakoen kasuan ere,
bananduta biziarren, antzeko rola izan dezakete belaunaldian hitzeko topaguneek hauentzat ere, bizitegi erabilerarako ez diren eraikinetan edo erretiratuen etxe bizitzetan esaterako. Mugikortasuna, zazpigarrena. Mugikortasunak belaunaldi belaunaldi guztien beharretara egokitua dagoenak. Bizikalitatean, parte hartzean eta autonomian duen eragina askotan gutxietsi egiten dugu. Garraio publikoko sistemak ere garrantzitsuak dira aurren eta gazteen parte hartzea hezkuntzan ere bai, batez ere urrutiko landaren muetan, eta adinekoen parte hartzea eta autonomia bermatzeko. Hala ere, belaunaldi jakin batzuen premiak ez dira behar bezala kontuan hartzen garraio eta mugikortasun sistemen plangintzan. Klima politikaren testuinguanean ere bai, garraio publikoa doakoa izatea, Europar Batasuneko zenbait eremutan egiten den bezala, esaterako Luxemburgon, Tallinen, egoiliar guztientzat, edo Hungarian, eta Europar Batasunean, baita 75 urtetik gorako Suitzar eta Norvegiar herritarentzat ere. Irtenbide hau agian kontuan hartzekoa da. Belaunaldi ezberdinen mugikortasunari dagokionez, ezta? Zortzigarrena, klima politika. Klima aldaketaren aurrean belaunaldi guztiek interesak bat datoz. Krisi klimatikoak guztiei eragiten die, adinekoei ere bai. Klima aldaketak osasun publikoan, bizikalitatean eta segurtasunean eragin negatiboa duelako. Gaztek eta etorkizuneko belaunaldiek berriz, krisi klimatikoaren ondorio latzenei aurre egin beharko diete eta ondorioak luzaroagoan jasan beharko dituzte. Hala eta guztiz ere, klima politika aplikatzeak arazo larriak sortzen ditu zaharren eta gazteenen artean, baita egungo eta etorkizuneko belaunaldien artean ere. Hori saiesteko klima politika belaunaldien arteko ekitatearen printzipioen arabera garatu beharko da. Klima aldaketaren erritmoa moteltzeko, klima aldaketaren zuzeneko kalteak minimizatzeko eta klima aldaketara egokitzeko beharrezko baliabideak eta tresnak transferitzeko neurriak jaso beharko lituzkete politika horiek. Europar Batasuneko estatukide batzuetan, gizarte zibilak belaunaldien arteko hurbilketa hori egiten laguntzen du. Belaunaldien arteko aliantzak eta mugimenduak eratuz, non adinekoak beren seme-alaben eta biloben etorkizunaz arduratuko diren. Adibidez, Fridays for Future bezalako mugimenduekin bat eginez. Bederatzigarrena, bizitza osoko ikaskuntza. Globalizazioaren eta trantsizio berde demografiko eta digitalen ondorioz trebetasun beharrak aldatu egin dira. Eta bizitza osoan zehar ikasteko politika ondo diseinatuak behar dira horren bestez. Hori, bereziki garrantzitsua da langile zaharrentzat. Enplegua galtzeko arriskuan baitaude trantsizio horiek gehien kaltetutako sektoreetan. Belaunaldi guztientzat barkatu ere bai, bizitzarekiko gogobetasuna areagotzeko eta aukera desberdinak izateko oro har. Beharrezkoa da gizarte eragileekin eta gizarte zibileko beste erakunde batzuekin lankidetzan aritzea etengabeko ikaskuntza sustatzeko. Etengabeko ikuskuntzaren beste alderdi garrantzitsu bat belaunaldien arteko ezagutza eta esperientziaren transferentzia da. Adibide ezagun bat da gazteena. Adineko pertsonek gaitasun digitalak eskuratzen laguntzen baitiete. Beste adibide bat da, adineko pertsonak beren borondatez klaseak ematea, irakasleekin batera, eskoletan, adibidez etika, historia, politika. Interakzio horiek hausnarketa kritikoa eragin dezaketen norberaren belaunaldiaren paperari eta lorpenei buruz. 10. Parte hartzea eta boluntariotza. Belaunaldien arteko trukea are gehiago susta daiteke parte hartzearen eta voluntariotzaren bidez.
adin eta komunitate guztien bizitza aberasten duten jarduerak eginez. Belaunaldien arteko voluntariotza jardueretan klasiko bat bihurtu da Europar Batasun osoan. Eta dagoenako, Europar Batasunaren eta nazioek, hobeto esan da, dagoeneko, Europar Batasunak eta nazioek finantzatutako proiektuen babesa izaten du. Tokiko eramuan, belaunaldien arteko voluntariotzaren barruan sartzen dira zaintza komunitatei zuzendutako ekimenak esaterako profesionalek, voluntarioek eta senideek osatuak. Belaunaldien arteko elkartasunak sare sozialak edo gizarte sareak sortzea sustatzen du. Adin guztietako pertsonak jaso ditzaketenak. Horrek lagundu egin dezake, gizabanakoak lotuago senti daitezen eta beren komunitateetan murgil daitezen. Eta baita nahigabeko bakardadeari egin diezaioten aurre. Osasun mentala ere hobetu egin daiteke eta komunitate inklusiboagoa, ulerkorragoa sor dezakete. Zorionez baditugu gainera gomendio batzuk lehen aipatutako analisian oinarrituak eta gure gomendioetako batzuk aurkeztu nahi dizkizuet orain. Lehen hau da. ESS-ek Europar Batasuneko gazte estrategia ontzat eman zuen eta adinekoentzako Europako estrategia berri bat proposatu du. Dena den, Europako batzordeari ere eskatu diogu belaunaldien arteko elkartasunerako ikuspegi koordinatua eta transbertsala ezar dezan gazteen eta adinekoen eskubideak bermatzeko, baita gizartean eta ekonomian parte har dezaten ere, besteak beste enpleguan, hezkuntzan eta kulturan. Ildo horretan, SS belaunaldien arteko elkartasunari buruzko liburu berdea argitaratzeko eskatzen dio Europako batzordeari. Liburu berdeak ongizate estatuaren inguruan lehen aipatu dituen eremuetako erronkak, aukerak eta konponbideak jaso ditzake. Gainera, komiteak estatukidei eskatzen die alor horietan dituzten jardunbiderik onenak partekatzeko eta irizpen honetan jasotako gomendioak aplikatzeko. Gainera, Europako batzordeari eskatzen diogu gomendio bat onar dezala, estatukidei eskatzeko kontuan har ditzatela, lan merkatuko belaunaldien arteko gaiak. Bereziki, belaunaldi guztietarako enplegu estandar egokiak eta bidezkoak ezartzeko, eta belaunaldi ezberdinen parte hartzea eta lan arloan duten lankidetza bermatzeko. Lan kontratu seguruak, diru sarrera seguruak eta nahikoak eta prestakuntza aukerak behar dira estandar horien funtsezko osagai gisa. Gainera, Europar Batasuneko kontseiluari ere dei egiten diogu, belaunaldien arteko elkarrizketa, justizia eta elkartasuna eztabaida dezan ondorioetan. ESS-ek belaunaldien arteko elkartasuna Europako gizarte funtsaren helburutako bat izatea eskatzen du gainera. Izan ere, dirurik gabe ez dago politikoarik. Eta errenkorrak izateko horixe behar dugu. Azken gomendioa honako hau da. Begionez ikusten dugu belaunaldien arteko ekitatean erantzuk izan duen komisario bat izendatzeko asmoa egia esan. Joan den astean gertatu zen. Izan ere, Maltako Glenn Mikalev jauna komisario izendatu zuten alor honetan.
Oso pozik nago gure komiteak lankidetzarako solaskide bikaina izango duelako. From our Hortaz, belaunaldien arteko elkartasuna lantzen jarraituko dugu. Eta erantzun gisa esperientziak trukatzeko foro bat sortuko dugu. Belaunaldien arteko elkartasunaren kontzeptu eta estrategia berriak ebaluatzeko eta garatzeko. Baita, Europako batzordeekin lankidetzan, irizpinaren gomendioen aplikazioa gain begiratzeko ere. so let me Utzi zuen hitzaldi hau bukatzeko, esperantza adierazten. Baita ordea uste sendo bat ere. Europako gizarte zibileko gure lagunen laguntza beharrezkoa da belaunaldien arteko elkartasuna Europako bizimoduaren elementu iraunkor that eta garrantzitsu bihurtzeko. be very happy if you will Asko poztuko ninduke lan honen inguruko konferentzian parte harko bazenute urriaren 10ean bidaliko dut gonbidapena. the problem is however that Dena den badago arazo bat, eta arazoa izango da ez dela egongo gaztelaniarako itzulpenik. Uste dut egongo dela frantsesera, inglesera, polonierara eta alemanierara. Baina streaming bitartez jarraitu ahalko da, bestela Bruselan egon ahalko zarete, zuzenean jarraitzeko. to look on Hala egin ezean, ordenagailuan jarraitu ahal izango duzue, streaming bitartez, esan duan bezala, eta uste dut oso interesgarria izango dela. Eta belaunaldien arteko elkartasunaren adibide praktiko oso interesgarriak egongo direla. senior policy Adinekoen politikarako Poloniako ministroak irekiko du saioa, eta huraxe izango da Europako Kontseiluko lehendakaritzarako aurrekari bat, esan dezagu, 1000 esker hartagatik, eta espero dut oso bilera arrakastatxo izango duzuela gaur. Tamalez ezin dut bertan egon, oso lanpetuta nagoelako hemen Bruselan, beraz, 1000 esker berriz ere. So thank you, Christoph, for your presentation. Eskerrik asko, Kristof, zure aurkezpenagatik. Orain galderak egingo ditugu, baldu norbait galderarik. Eskuren bat, gora. There is no questions. Ez dago galdereik, beraz 1000 esker, Kristof, hemen egoteatik. Hemen Mariano daukagu. Itxaron momentu bat, Mariano agien badago galderarik. Egunon, ez dakit nik galderarik egin dezakean, bai noski ongi etorri. Saiatuko gara zure pantalla, zu ikusten ere pantailan, aurrez aurre egon zaitezten biok, momentu bat. Mariano, aprovechando Une hau baliatuko dut, Mariano aurkezteko, hurrengo hizlaria izango dugu, Granadako Unibertsitatekoa da, eta belaunaldien arteko ikasketen katedra duna da. Orain bazauzkagu pantailan, Mariano.
Mila esker. Nire galdera Balon jaunarentzat honako hau da. Zein da belaunaldien arteko elkartasunaren kontzeptua? Lan egiten ari zareten horren guztiaren atzean dagoena. Zein da? Mila esker. Ondo ulertu badut, galdetu duzu zein den oinarria, ez da zein den zure galderen helburua da alderdi politikoena edo ideologikoena galdetzea. Ingelesera pasa naiteke momentu batean? Bai, noski itzulpen zerbitzuari badugu, beraz egin dezakezu ingelesez lasai asko. Nire galdera da, zein da zuk eta zure komiteak egiten duzuen lanaren atzen dagoen kontzeptua, zein da belaunaldien arteko elkartasunari dagokiena. Bai, mila esker galderagatik. This is, first of all, of course, a practical approach. Noski, ikuspegi teknikoa da. Ikusten dugu belaunaldien artean interakzio asko dagoela. Eta interakzio horiek guztiz naturalak dira. Eta familien artean gertatzen zen lehen ere belaunaldi asko bizi baitzen etxe berean eta noski harreman horiek beraz guztiz naturalak dira. Horixe da nire iritzia behintzat, baina demografia aldatzen ari da. Gure populazioa zahartzen ari da. Eta hori da atzean dagoena, eta hori dela eta beharrezkoak izan daitezke zenbait esku hartze politiko. Ez zertan legezkoak. Of the changing world in the Eta hori da gure behaketa praktikoa, aldatzen ari den munduaren behaketa praktikoa. Demografia aldatzen ari da, egoera demografikoa aldakorra da. Eta nire iritzia hori da. Zure galderari hobeto erantzun nahiko nioke, baina konturatzen naiz unibertsitate asko ditugula eta zientzialari asko ditugula honetan lanean. Guretzat, komitearentzat oso sinplea da. Oso lantalde energikoa daukagu gure komitean eta gogor egiten ari da lanean Europan. Nire helburua zen pentsamolde hau hona ekartzea. Belaunaldien arteko justiziaren inguruko pentsamolde hau gehien bat gaztei egozten dieguna, adibidez klima aldaketaren inguruan. I would say Izan ere badirudi adineko pertsonak arazoak direla eta haiek ari direla sortzen klima aldaketa eta gaztek sufritu egiten dutela. Eta gure helburua beraz zen hori nola edo hala harmonizatzea.
hau da, pentsatzea zer egin zezakeen Europar Batasunak eta zer egin beharko ez lukeen Europar Batasunak alor horretan. Agian kulturen edo eskualdeen alorretakoa zelako eta gaur iritzi honen gaztelaniazko itzulpena izango dut eta bidaliko dizuet, hau azter dezazuen bigarren paragrafoa, bigarren kapitulua barkatu, ondoa da ez, azken finean atzean dagoen guztiari dagokio eta bidaliko dizuet. Uste dut gaur izango duela eskuan zuei bidaltzeko moduan. Badago beste galderarik. Nik jakin nahiko nuke ea komiteak baduen iritzirik komisarioaren inguruan edo zehaztu dezakezun sortu berri den komisario horren funtzioak zeintzuk diren. El generacional. Bitxia da, baina izena da kultura, kirola, belaunaldien arteko ekitatea, eta ez dakit oreka hori desorekatuta ez dagoen, hain zuzen komisarioa hain gaztea izanik. Okay. If I understood right the question, Galdera ondo ulertu badut, bai, von der Leyen Andreak iragarri du, komisio berrian portfolio on egongo zela zorro bat belaunaldien arteko justiziari buruzkoa, hori da izenburua, zalantzarik gabe badago Maltako hautagai bat, Miklav jauna, eta ark izango luke erantzukizuna baita kulturarena eta kirolena ere, ez dago guzti ziur. case for intergenerational. Baina belaunaldien arteko justiziari ere badagokio komisario honen lana. Komisarioaren lana zein izango duen pentsa dezakezuenez, gai apur bat kontrobertitua da, ez da behidagarria. Ez dakit industrian edo enpleguetan hain zuzen izango duen zer egin hau izan ere hori oso lotuta egon daiteke estatu kideetako kulturarekin eta estatu bakoitzako egoerarekin. Baina gu harremanean jarriko gara Miklav jaunarekin komisario izendatzen dutenean, oraindik saioak egin behar baitira Europako Parlamentuan, hautagaiak oraindik onartu egin behar dituztelako, eta harremanen jarriko gara arekin ala gertatzen baldin bada, elkarlana eskaintzeko, eta gure ekintzen bitartez, homeostasi puntua lortzeko izan ere alor honetan trukea beharra dago, egin beharra dago, eta zerbait uste dut oso baliagarria izango dela komisario berriaren zaitat. Azpimarratu egin behar dut, une honetan komitea guztiz erakunde independentea dela. Europar Batasunerako aholkulariak gara. Eta hortaz batzordearekiko harremanak independentzian oinarritzen dira. Gu guztiz independenteak gara.
Eta egoera horretan uste dut oso ekarpen baliotsua egin dezakegula. Portfolio or Komisariotza hori aberasteko eta betetzeko. Baina uste dut harreman sendoa eta elkarlan sendoa behar dela administrazio publikoarekin bezala gizarte sozialarekin eta gizarte zibilarekin. Potentzial hori guztia ez urmamitu alizateko eta elkarrekin sortu alizateko beste ikuspegi bat belaunaldiei arteko elkartasunaren inguruan. Eta hau batasunean sartu eta txertatu alizateko gazteen eta zaharren arazoak eta desioak eta horiek guztiak landu alizateko. Mila esker, beste behin, Kristof, gertutik jarraituko duzu